Bizitzan ametsak edukitzea ezinbestekoa dela askotan gogorrazi didate etxean, eta ilusiorik gabe ametsik ez dagoela argi izan du txikitatik. Gogoan dut telebista aurrean jartzen nintzela, betiko aurkezleek esaten zituztenei begira, nola esaten zuten zein hizkuntza xamurrean gainera, keinuetara adi egoten nintzen. Zaila antzematen nuen noizbait ni izatea besteen etxeetan era horretan sartuko zena, baina lortu dut, ametsa egi bihurtu da. Bizitza uneak dira, irudiak, testuak eta adierazpenak. Eta une horiek aprobetxatu behar dira. 2013ko azaroan hartu nuen parte lehen aldiz, EITBek egindako komunikatzaile deialdi orokorrean. Komunikatzaile bat nahi zuten, eta nik Mondragon Unibertsitatean ikasia nuen hori. Komunikatzen, kamera eta mikro eskuan, errealitatearen berri emateko formatu ninduten. Ilusio edo lan egiteko gogoa, ez dakit zer den nire kastinetik gehien gustatu zitzaiena. Baina lortu nuen lehen urratsak ematea, eta Euskal Herria zuzenean saioan hasi nintzen. Aktualitatea lantzen, entretenitzen. Txikitatik telebista aurrean ikusten dituen aurpegi ezagunen artean. Mondragon Unibertsitatean ikusentzunezkoen komunikazioa gradua ikasten ari nintzen garaian, MU Telebistan praktikaldik gixara sartutako 100 ordu eta egindako 35 erreportaje dira nire lanbidearen sustraiak. Lehen aldiz kamera aurrean jarri eta oinarri bilakatu dira orduan ikasitakoak. Oraindik gogoan ditut unibertsitate garaian horren beste erakutsi zidaten ikaskide, irakasle eta MU Telebistako praktikaldia. Eta koktel bat balitz bezala, osagai nagusi bilakatu dira nire egungo lantokian. EITBko albistegietan nabil, aktualitatearen baitan jarraitzen dut, modu desberdinean, baina albistearekin beti eskuartean. Ilusiorik gabe nekez iritsiko nintzen EITBko kazetari izatera. Kameraren aurrean jartzerako orduan, beldurra da beti soberan dagoena. Beldur falta horregatik edo amaitu dut nagoen lekuan. Unibertsitate garaian, irratia nuen beti buruan. Kamera hartu eta historiak eraikitzea. Baina bideak nagoen lekura eraman hau, eta lortu dut nire helburuetako bat. Etorkizunak agindu dezala nahi duena. Jakin, badakit, ilusioarekin eta lanarekin komunikazioan izango ditudala aukerak.